Urola Kosta, enpresa proiektu berriak garatzeko eskualdea. Urola Kosta eskualdeko enpresa ehunak 6 sektore ekonomiko estrategiko ditu, eta ezaguna da bere aniztasunagatik, duen esperientzia ugariagatik eta zerbitzu pertsonalizatua eskaintzeko duen gaitasunagatik. Ostalaritza eta turismoa. Eskualdeko ekonomian garrantzi handiena duten sektoreetako bat da, turismorako erakargarria delako, bertako gastronomia ospetsua delako eta garraiobide ugari eskaintzen dituelako. Azken urteotan gainera geoturismoak eta kirol turismoak garrantzia hartu dute. Manufaktura industria espezializatua. Hainbat jarduera eta zerbitzu daude, baita trebakuntza handiko profesionalak ere. Ontzigintza. Kostaldean kokatuta egoteak sektore hau garatzea bultzatu du, eskulangintza teknologia berrien eskueran. Nekazaritza eta elikadura. Elikaduraren eta nekazaritzaren sektoreak marka posizionamendu altua du, eta bere ezaugarri nagusiak berrikuntzarako gaitasuna, bertako produktuen kalitatea eta artisau lanketa dira. Arte grafikoak. Urola Kostan, eskualdeko enpresa ehunaren erreferente izan da beti arte grafikoen diseinua. Ikerketa eta garapenaren alde egiten du sektoreak, eta hainbat zerbitzu eskaintzen ditu. Egurra eta altzariak. Sektore honetako enpresek bereziki serieko eta neurrira egindako altzarien diseinuan eta fabrikazioan dihardute. Urola Kosta, guztion elkarlanarekin etengabe berritzen.